Ze, mate hartzen duzu orain? Alternatiba bada. ITV-a pasatzea tokatzen zait eta zaintzen hasi naiz. ITV? Errebisioa. Alta 5 urtera ematen dizute, baina bitartean urtero ITV-a pasatzea. Bueno, itxura ona duzu. Ondo joango da. Eseri, Esitan hau? Iriondoren WhatsAppa. Provedorea? Ai, ama, ez. Zor gehiago, mesedez. Ez, galdetzen ditea betiko loteria zenbakia erosi dugun tokatu egindala. Zer? 3. saria, Maili. Osea, bizitza osoa zenbaki berera jokatzen eta orain tokatu behar. Joder. Ba, lakosia da, zortea. Gafea esaneko ez du, gurea gafea da. Eta ez esan, osasuna bentsat badaukagula. Ez nuen hori esan behar. Esan behar nuen gutxienez, zenarrak abroia, hala, urruti daukazula. Daukagula, zezurekin ere ederki portatu da. Ez, ke ba. Berarekin 20 urte lanian, eta gero, hala, ostikada batekin, hala, kale gorrira. Esku utxik. Engerutxo bat. Asko sentitzen dut. Baina etzan zure horrua esan, zuk etzanekin ezer. Ja, baina Kristinita bezala sentitzen naiz. Tuntun galanta. Kristinita. Baina nik paper bakarra sinatu nuen, ezkontzagiria. Hori bai, senarra ustelatera eta dana galdu dut. Etxea, indemnizazioaren dirua. Ja, beraren berririk? Keba, hor egongo da. Txokoren batean ezkutatuta. Bila dezatela kasinoetan. Eta isa? Ea hitz egiten duten, ez dakit. Gai ez aldatzen du beti. Guazen tokatu ez zaizkigu milioiak gastatzea. Bai, ondo esan duzu, tokatu ez ezkegun milioiak. Ja? Ba, venga, guazen eskaparateak ikustera. Ea kopiatzeko modelitoren bato batzen deten? Bueno, zureak top dira. 54 bederatzireun dala. 0 milioi!